Kaixo, jakin nahi dezuen nola grabatzen diren irabazi arteko futbol sekuentzia. Gelditu eta nik kontatuko dizut. Futbol zelaia benetakoa Zizurkien dago, Danena futbol kluban zelaia da, eta pasatzen dugu abuztu guztia bertan. Abuztu ez da datarik onena grabatzeko, egia da gero irudi aldetik oso polita gelditzen dela, ze guztiak ematen duenean eta zerua urdin-urdina oso irudi politak ateatzen dituztela, baina grabatzeko gogorra da, eta batez ere guk takoak eramate ditugu, pasatzen dugu guztia galtzerdi horiekin, eta kautxoa bero-bero egoten da, zelaikoa eta erre egiten dugu, eta orduan askotan bero handi egiten dugunean, xagotek gaula saltoka, ze ordu asko dira, zutik, nik uste zaiena diela. Eski, koreografia bada, dana, orduan ez da bakarrik pertsona batek ondo egitea da, 10 ondo egitea, eta kamarak ere bai. Orduan, izaten dira oso niretzako estresanteak. Eta jartzen ez askotan malaletxean, beste batzutan oso ondo pasatzen dut, baina, bada, arenek pasatzen dio figurante bati, eta figurante horrek pasa behar dio, eta iriste zeanako egin behar zu, ez dio dela eman baloiari. Eta bitartean kamera jarraitu behar du. Kamera pixka pasatzen bada, ja, berriro, orduan. Eta nola dimentsioak ere oso handiak diren, zuzendaria goten da beste puntan, orduan, eskubira gode, ezkire, orduan, nahiko estresantea da. Ikusi dugu 5. atalean printzesak bueltatzen direla, eta horrekin batera Arene futbolera bueltatzen da. Eta egia esan ilusio handiz jaso nuen. Pasadet 3. denboraldi guztia hola, ezin mugitu, eta jagoagoan neukan neskekin grabatzea eta berriro baiekin pasatzen guztian niretzako zen gozada bat. Egia da, nahiko oksidatuan egola, hori izan beharra daukat. Basa nuen urte bete jolastu gabe. 3. enuen baloirik ikutu eta urte osoan zehar ere ez. Eta aztu zitzaidan nik uste 2. ikasi nuen guztia. Orduan iritsi nintzen eta izan zagu, haber zeiteten. Baina egia da, spoiler handirikin gabe, Arene ez da biela oso ondo, denboraldi honetan. Orduan, grabaketa lehenengo egun horietan egin behar nuela, baloiak entzen diatela, orduan horre oso ondo pasa nuen egia esan. Grabatzen moduan, zuk ikusten duzu eta esitezu, esate jo zuzendariari, hau desastre bada, osea, hau ezin da ondo atera. Ze, klaro, nina horrela, zutik, eta zuzendariak baloi hartzen du hortikan, distantzia hortan, eta botatzeit eskuekin. Eta nikin behar detola, buruakin ematen dela. Ez da rematea datorrela kornerretik. Hori gero ikusten da, montajeak eta dana, baina, klaro, exactamente nahi dute hemen erortzea baloia eta ematea, oso kuadrikulatua bezala da dana. Eta planoa txikia denean, mugimendu oso txikia izan behar da. Hau egiten badet ja, ez dago ezer. Orduan, nahiko desesperantea izaten da, gaina jakinda nahiz dela futbolaria, klaro, gero grabatzen dutenean Anerekin, edo Ainoarekin, edo mutil batzukin, asko zerrexago iteute, baina nik, enaiz, onena. Bueno, hau izan da guztia, orainikan futbol zelaiko sekuentzia asko gelditzen dira, nik uste hau zabalik geldituko zeatela, ze aurten potente dator futbola. Eta hoxe, segi ikusten, ea ze iritze zaizen denboraldia, eta eskerrik asko horregotegatik. Muxo handi bat!